Komunikabide, sare sozial edo merkatuan denetan kanpaina. Azken txampan. Gero kontuak. Esperons que ça ira. Erdia biziarazi. 74 urtetan Salaberrik alkate izaten segitu nahi du. Parean bi arerio, orain arte bere alkate ordea zena eta ezen arro sozialista. Bakutsak behar ditu bere ideiak defenditu eta ez du balio hastia gezurtian eta holoko gauzetan. Ezkerrak agintea berreskuratu nahi du, bikoiztu den zorra apaltzeko eta lanpostuak sortzeko. Helburu bera du hirugarren talde honek eta gainerat gizarte segurantza osagarria sortu nahi du biztanle guzientzat udalaren bidez. Ezker abertzaleko hautagaien artean Amets Artzaiuz bertsolaria dago. Sustengu zentro ekonomiko eta sozial bat sortu eta bestalde batetik bigarren lehentasun gisa hizkuntz politika osart baten plantan emaitea. Udalak ikastola berria eraiki nahi zuen Parisek ez dio utzi. Euskaldunok badakigu deus ez dugula erraz. Hautagai gehienak aurka bozkatu zutenak ere ados dira orain proiektua berriz hasteko hasieratik. Hemen Hendaian gero eta biztanle gehiago dago, 6.400 ehuneko 35 Hego Euskal Herrikoak dira eta galdera da lortzen ote duten integratzea. Por el momento está justo para dormir. Pitaka elkar ezagutze bat. Horri begira, guk nahi ditugu bultzatu auzoetxeak. Eta bitartean kanpainak segitzen du. Guapo, ¿eh? No, vous êtes mieux naturel.